Hemen gauz. Dana dabiltzaz Bilduri buruz berbetan. Bildu hau, Bildu hori, da nor da Bildu eta zer gara Bildu? Ba, geu gara Bildu, zeuek zarie Bildu. Soberanistak eta ezkertiarrok eta abertzaleok egindako koalizioa. Bastarrean utzi duguz banatzen gaitxuna eta jakin izan dugu batzen gaitxuna topaten. Helburu bategaz, Euskal Herrian independentzia eta beste eremu sozial bat. Herriz herri dagoen ilusioa da lanerako gogoa harritzekoa da. Anitzak gara eta hor dago gure indarra. Ezberdinak garelako, batunda asko garelako. Y ahí les duele, porque saben que unidos efectivamente somos muchos. Y si ser radical significa atacar los problemas en su raíz, recuperar la democracia secuestrada por la banca y por los grandes intereses económicos y devolver el poder a la ciudadanía, pues sí, confesamos que somos radicales. Si ser radical significa defender nuestro medio ambiente frente a macroinfraestructuras devastadoras que solo benefician a unos pocos, somos radicales. Por querer erradicar la pobreza y las desigualdades, somos radicales. Y también debemos ser radicales porque lucharemos con todas nuestras fuerzas para terminar con la violencia de género. Pueblo. Son ellos, los gestores de este sistema injusto, quienes no quieren oír hablar de cambios ni de alternativas. No quieren oír hablar de Bildu. Pero por mucho que lo intenten, no van a callarnos, porque tenemos la dignidad y la fuerza para pararles los pies. Y vamos a hacerlo. Y en Sopela, como en Euskal Herria, se va a dar ese cambio que va a sentar un nuevo escenario de esperanza y soluciones. Un modelo social construido desde abajo y a la izquierda. Un modelo que confronta con los intereses especulativos de unos pocos y que apuesta por el reparto de la riqueza. Un modelo de sociedad abierta, plural e inclusiva, que planta cara a aquellos que fomentan el odio al diferente. Un modelo que da la voz al pueblo, a la ciudadanía, a los sopelostarras, que defiende la democracia directa y participativa, para que no sigan siendo unos pocos los que decidan a su gusto y en función de sus intereses. Un modelo que cuenta con las mujeres, porque Sopela tiene que ser feminista. Estamos hartas de la violencia contra las mujeres, hartas de la explotación y de la desigualdad a la que nos condena. En Sopela se va a dar el cambio político y social. Desterremos el gris. Queremos una Sopela multicolor, roja, verde y violeta. Juntemos el voto de izquierdas, el voto abertzale, independentista y soberanista de izquierdas de Sopela. El tiempo de los grises ha terminado. Barramos las urnas. Bildu Sopela. Bozkatu Bildu. Paul Rivera Marica. José Mari Pinedo Belgrano. Xabi Intxaustieta. Laura de la Hoya Alconada. Ana Teresa Olarra. Mariluz Aurre. Maritere. Ander Moreno del Campo, no ha venido y justo aquí a hacer chistes con su apellido. Bueno, Moreno del Campo, Moreno de la Ciudad, Moreno de la Playa, bueno, eso, como no ha venido. Joder. Hau ez dut, Kepa Lejonagoitia. Juan Sánchez. Iñaki Arenas. Fernando Sánchez. Sonia Huidobro. Guillermo García de la Fuente. Betiche Saitúa. Leire Piñeiro. Alain Goldaraz. Saioa Villanueva Barandón. Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko danoi hona hurbiltzeagatik. Benetan eskertzen da zuen indarra eta zuen laguntza inguruan izatea. Eta orain, gu danon, bueno, ni izango naz, danon bozeramaile, baina jakin dezazuela, gu danok egindako lanaren bozeramaile besterik ez nazela, eh? Venga, ba. Azken hilabeteotan egindako lanaren ondorio da Bildu Sopela. Eta hala bermatzen du zuen etxeetara heldutako programak. Gu denok gara Bildu Sopela. Abertzaleak, euskaltzaleak, aurrerakoiak, ezkertiarrak. Todos y todas nosotras somos Bildu Sopela. Tras meses de trabajo hemos completado un programa para nuestro pueblo. Todos y todas comprendemos que la unión de los abertzales e innovadores de izquierdas creará la fuerza necesaria para realizar el cambio. Cambio ya más que necesario en Sopela. Sopelan bildu gara, beste Sopela batean sinisten dugulako. Euskalduna, feminista, berdea, solidarioa, langilea, kirolaria eta itxaropentsua. No queremos ser adictos del crecimiento, queremos crecer como pueblo. Ez ditugu gure proiektuak herria alde batera utziz garatu nahi. Sopelostarrok hitza eta erabakia baitugu. Queremos hacer y no prometer. Bozkatuko gaituzten sopelostarrak ezagutzen ditugu. Ondo dakigu ez direla azken momentuko partxeekin kontent geratuko. No queremos solucionar los problemas los días antes de las elecciones, con el único objetivo de ganarlas. Tabernetan, dendetan, kaleetan eta herritarron ahoetan aldaketa sentitzen da. Baita udaletxetik, egunotan somatzen diren urduritasun eta beldurretan ere. Baina gu lasai gaude, oso lasai gaude. Sopelak eta Euskal Herriak aldaketaren bidea aukeratu du. Eta honek jada ez dauka bueltarik. Este momento que estamos viviendo nos pide actuar con coherencia y determinación para sacar lo mejor de nosotros y de nosotras. Nelson Mandela decía en un discurso suyo, y he cogido algunas palabrillas, que lo que más miedo nos da no es ser incapaces, lo que más miedo nos da es ser poderosos, más allá de toda medida. Es nuestra luz, no nuestra oscuridad la que más nos asusta. Si jugamos a empequeñecernos, no servimos al mundo, ni a Euskal Herria, y mucho menos a Sopela. Todos estamos hechos para aportar, para participar. No solo algunos, sino todos nosotros, incluso todos aquellos que echamos en falta y que no pueden estar ni en Euskal Herria ni en Sopela, participando en la Plaza del Pueblo, en el Gaztetxe, en el Ayuntamiento. Si sacamos lo mejor de cada uno de nosotros y nosotras, daremos inconscientemente permiso a los que estén a nuestro alrededor para hacer lo mismo. Palabras de Nelson Mandela moldeadas a Sopelana. Helburu argien inguruan elkartu gaitu Bilduk Sopelan, baita Euskal Herrian ere. Arduraz jokatzea eskatzen digun momentua da. Sopela Euskal Herriko beste hainbat herrien moduan aldaketaren erreferente izan daiteke. Hau puntu garrantzitsua da. Gure herritik pixkanaka mundu berri bat eraikiko dugu. Sopelatik Euskal Herrira eta Euskal Herritik zergatik ez, mundura. Pentsamendu indartsu eta irmoan oinarritutako hitz hauek egi bihur daitezen gauza bakar bat behar dugu. Bat. Zuen denon laguntza. Ez da geldirik geratzeko momentua, ekiteko unea da. Beraz, maiatzaren 22an, proiektu honi laguntza ematea eskatzen dizuegu. Lagunak eta familia animatu, eki dezaten, bozka dezaten, ez da geldirik geratzeko unea. Arrazoi anitz ditugu, orain arteko eredua agortuta dagoela argi daukagu. Gazteek etxebizitza duina behar dute, ez dirutza kostatzen duten txaletik. ¿Qué es eso de tener que emigrar a otros pueblos por no tener acceso a la vivienda en Sopela? Es increíble, verdaderamente. Gure seme-alabentzat gune berdeak nahi ditugu, ez konkretaz betetako herri eta hondartzak. ¿No podrán jugar nuestros hijos en campas tal y como hemos hecho nosotros? Vaya pena. ¿Para qué enmoquetan nuestro pueblo y nuestra playa de asfalto? Tampoco lo entiendo. Larrabasterra gure herria da. ¿Qué es eso de Sopelana Sur? ¿Alguien de vosotros sabe dónde está? Pues yo la verdad es que todavía no. Solo sé dónde está Larrabasterra. Ez da geldirik geratzeko unea, ekiteko unea da. No es momento de quedarnos pasivos, inactivos. Es momento de actuar y de creernos que verdaderamente el cambio es posible. Es posible. Ez da geldirik geratzeko unea, aldaketa posible da. Animo eta aurrera, denon artean lortuko dugu. Negua joan da eta udaberria heldu da. Udaletxe berria. Udaletxea sopelostarren etxe bihurtuko dugu. Gora Bildu eta gora Sopela! Prestatu dugu hor mural bat o kartel bat, eta guztien laguntzarekin daude soka batzuk, eta danak altxatzen bazarete soketatik tiratu, ba, Bilduren metafora egiteko, ba, kartela igo ahal izango dugu guztion artean, bai? Hartara egin dugu. Sentimentuen ari. Bildu gara Bildu. Bildu gara Bildu. Itxaropen argiak berpiztu dira. Eraiki borondate onarekin soilik.